2006ko udaberrian Eneko Barrutiarekin egokitu nintzen Bilbon, nire hitzaldi batean, Agirreren arrosak. Ekitaldia bukatu zenean, CD bat eman zidan. Iztegirako zure osabari egin nizkion grabaketak dira. Boni Laka Iturriza, 1987ko urtarrilaren 31 jartzen zuen CD-aren azalean. Osaba Boni, amaren aizpa nagusiaren aneren senarra zen. Bajurako lemazaina izan zen bizitza osoan. Bizkargi zen bere ontziaren izena. Nik ondo gogoratzen dut barkua, gorri, berde eta zuri margotua. Koloreok debekatuta zeudenean ere, alaze margotu nahi izaten zuen osabak, naiz eta frankistek denuntzia jarri eta gainetik pintatu behar izaten zuen. Osaba eta bizkargi batera zijoa zen. Bera gaizotu eta ohean zegoelarik, barkua ere ondatu egin zen betiko. Burdin asko itsasontzi handi batek jo zuen egurrezko bizkarri zaharra portuan lotuta zegoela. Ezin izan zuten matxura konpondu, biek batera utzi zioten nabigatzeari, osabak eta ontziak.